ikasi ditzagun ipuinak. Behin batean ahate bat bere abiaren gainean eserita zegoen. Abian arrautzak zituen eta egun batzuk bazeramatzan haiek berotzen. Azkenean arrautzak pitzatzen eta irekitzen hasi ziren banan-banan. Kuak, kuak. Esaten zien amak ahatetxoei. Kuak, kuak. Erantzuten zioten ahatetxoek. Ama ahatea abiatik altxatu zenean, arrautza bat etzela kraskatu ikusi zuen. Harriturik zegoen, arrautza hura besteak baino handiagoa eta gogorragoa zen. Halako batean, arrautza handi hura puskatu eta ahate kume bat jaio zen. Bai handia eta itxusia dela, esan zuen ahate amak. Izan ere azkena jaio zen ahatetxo hura etzen besteak bezalakoa. Handiagoa eta baldarragoa zen, eta besteak baino askoz ere itxusiagoa. Jaio eta segituan ahate amak aintzirara eraman zituen bere ahatetxoak. Kuak, kuak. Egin igeri denok, esaten zien amak. Ama oso harro zegoen bere ahatetxoekin. Baina aintzirara ura edatera hurbiltzen ziren animalia guztiek, barre egiten zioten ahatetxo itxusiari. Nondik atera da ahatetxo itxusi hori? Esan zuen oilo batek. Hauxe gauza zatarra eta baldarra, burla egin zion akerra adarroker batek. Eta animalia batzuek adarka, besteek mokoka, eta beste batzuek muturka ekiten zioten ahate itxusiari erdi txantxetan erdi serio. Amak haren alde egiten zuen beti, baina ahate itxusia gero eta tristeago zegoen. Kuak, kuak. Denek jo eta burla egiten didate. Kuak, kuak. Oso itxusia naizelako. Esaten zuen negarrez ahate itxusiak. Beste ahate kumeek ere burla egiten zioten, hain handi eta itxusi ikusten zutelako. Egoera gero eta okerrerago zijoan. Horregatik egun batean ahate itxusiak alde egitea erabaki zuen. Kuak, kuak. Hemen inorken hau maite. Hobe dut beste norabait joatea. Kuak, kuak. Agian aurkituko dut lagunen bat non edo non. Hala bide luzean ibili ondoren beste aintzira batera heldu zen. Ahate basati batzuk zeudenan. Ahatetxoak haien lagun egin nahi izan zuen. Kuak, kuak, kaixo, esan zien. Kuak, kuak. Hau da ahatetxo itxusia, esan zuen ahate basati batek. Eta baldarrontzia, kuak, kuak. Burla egin zion barrez beste batek. Ahatetxoa burumakur zegoen triste. Orduan tiro hotsak entzun ziren. Ahate basatiek hegoak astindu zituzten izuturik, eta gehienek ihes egin zuten. Batzuk ordea hilda geratu ziren ur gainean. Ahatetxo itxusia azkar eskutatu zen belar handi batzuen artean. Bere eskutalekutik ehiztari batzuk ikusi zituen beren eskopeta eta zakur izugarriek. Ai, kuak, kuak, ai, kuak, kuak, erazatela ikusi, esan zuen ahatetxo itxusiak beldurturik. Zorionez, ehiztariek eta zakurrek ez zuten ikusi eta alde egin zuten. Ahatetxoa bere eskutalekutik irten eta handik urrundu zen bizi-bizi. Halako batean, haizea indarrez hasi zen jotzen. Ahatetxo itxusia ia ezin zen ibili ere egin. Orduan etxe bat ikusi zuen. Kuak, kuak, kaixo! esan zuen ahatetxoak
atea bultza eta barrura sartu. Etxeko Andrea bakarrik bizi zen eta ondo hartu zuen ahatetxo itxusia. Etzara oso polita, baina saia zaitez aldian behin arrautzaren bat edo beste jartzen, eta ederki biziko gara biok, esan zio. Baina eguna joan eta eguna etorri, ahatetxo itxusiak ez zuen arrautzarik erruten. Andreak ahatetxoak ez zuela arrautzarik egiten ikusi zuenean, hala esan zuen. Ahatetxo itxusi honek ez daki arrautzarik egiten, neguan hil eta jan egingo dut. Ahatetxoak ordea entzun egin zion. Beldurtuta leiotik salto egin eta ihes egin zuen handik. Udazkena zen eta eguraldia osten hasita zegoen. Ahatetxoak hegazti eder batzuk ikusi zituen zeruan egan. Hegoalderan zijoa zen, lurralde epelagoen bila. Kuak, kuak, zein hegazti politak, oiekin joaterik izango banu, baina ez txikiegia eta itxusiegia naiz, esan zuen bere artean. Negua heldu zen. Ahatetxoak ez zekien nora joan. Aintzira bat aurkitu zuen eta hantxe geratu zen. Baina gero eta hotz handiagoa egiten zuen. Kuak, kuak, ezin dut gehiago. Kuak, kuak, hotz ezilko naiz. Baserritar bat pasatu zen handik, eta ahatetxoa hotzez dardarka zegoela ikustean, harta zerrukitu eta etxera eraman zuen. Sutondoan jarri zuen ahatetxoa eta jaten eman zion. Hantxe igaro zuen ahatetxoak negu gorria. Baina baserritarraren seme-alabak oso bihurriak ziren eta ez zioten bakerik ematen ahatetxoari. Horregatik egun batean etxetik alde egitea pentsatu zuen. Nik ezin dut gehiago ume hauekin, banua hemendik. Udaberria heldu zen. Ahatetxoa aintzira batean zebilen igeri. Halako batean hegazti lepoluze eder batzuk zerutik jaisten ikusi zituen. Zein hegazti ederrak! Esan zuen ahatetxoak miresmenez. Hegazti haiek zisneak ziren. Aintzirara jaitsi eta berarengana joan ziren irribarez. Ahatetxoa lotsatuta zegoen eta burua makurtu zuen apaltasunez. Orduan bere irudia ikusi zuen uretan. Eta hau miraria. Ez zuen ahate itxusi bat ikusi, zisne eder bat ikusi zuen. Zisne bat naiz! Zisne bat naiz! Esan zuen pozak zoratzen. Orain ez zuen kuak, kuak egiten ahateek bezala. Zisne eder bat zen, eta azkenean bazituen lagunak. Zisneekin batera joan zen egan, eta handik aurrera oso pozik eta zoriontsu bizi izan zen. Zer da itxusia? Bestea ezin ikusia? Behin batean errekan uda berri goizean, umeak jaio ziren. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku da